Apa, jo! Apa, Marta? Ze goxuak goxuak, aizu. Bueno. Bai, goxuak dira. Jon eta futbolzale ere, bai, ez da? Aitare. Osasunaren alde? Hola. Ni bizitza guztia egon naiz Real Madriden kontra. Kontan, haien kontra eta osasunan alde gaina. Eta, zure uste zer gertatuko da? A ber, zehasi bernaiz, oainetedeko kirol esatarik bezala. Bai, hasi. Osasuna ibilbide ona egiten ari da, eta ea sorpresa ematen duen, eta Real Madridi gaientzen zaion kopako finalean. Hori gustatuko litzaiguke guri behintzat. Eta elizegiri ere bai, Cuidao. Bueno, ba... Zu rekomendazion bat ematea, Sevillanik 5 urte nitun, Bueno, gaur, hitz egin ezagun Tutun Platz, zure bakarrizketa saio berri horri buruz. Ze kontatu behar diguzu Tutun Platz horretan? Ba, lehenengo eta baino oso pozgarria dela ikustea nola hain ondo harrapatu dezuen Tutun Platz izenburu horren espiritua, ez? Bai, horreatik hortik datorrelako, ez? Humoregile batek edo erremate bat egiten duenean, ba, hori izaten da pixkat onomatopeia, ez? Tutun Platz. Ez dakit konturatu zaren, hori normalean botatzen da txiste txar baten ondoren. Bai. Badakizu. Auskalo, nolakoa botako ditu. Ez que txarrak asko egongo ia. Hori da. Eta nahi gustatzen zaitez, txarra ona izaten danen, edo puntu hori, ez? Tutun Platz hortikan dator. Eta asko gustatzen zait, ba, pixkat, espiritu hori harrapatu dela jakiteak, ze badaukagu izenburuekin horrelako dislexia moduko bat, ez? Guri beti gertatu izan zaigu, ez dakit, adibidez hemen Finlandia programa egin genunen, hemen ETV baten, jendek kalean Filadelfia deitzen zion. Ez dut ulertzen undikan datorren dislexia hori, ez? Allí abajo hori ere, arriba y abajo deitzen diote, edo barri libreari barra librea. Ez da txarra hori, arriba y abajo. Dani esaten bai, al centro y pa dentro, Ez du joan barkatu, zan duzu txiste txarra askota, txiste txarra bat bota, inork ez du farrik egiten, balduzu trukoren bat farrez azteko do jendea do. Lehenengo eta ni horrek bastante pikirri jartzen hau. Txiste txar bat bota eta inork ez farreiteak, momentu hori asko gustatzen zaitzen. Ze deserosoa da, eta ni uste deserosotasunean ere komedia asko dagoela, ez? Beti egoera komedia bentsat deserosotasun horretatik asko ateratzen da. Orduan bai, gero ni uste truko on bat izaten dela, gero zuk zeuk irriparrein da normal aurrea jarraitzea. Edo zerbait improvisatzea. Hori da, pixka bat, zehose improvisatu eta oraindik handiagoa botatzea, ez? Batzutan horrek funtzionatzen du. Bakarrizketa klasikoa izango omen da, stand-up formatuan, ez da? Hori da. Ikusiko zaitugu hor zutik? Bai, hori da. Stand-up formatora itzuli ingo naiz, zeni berez horrela hasi nintzen. Hori da zure sorlekua. Hori da, bai, baina egia esaten baldin baizuet, ez diet inoiz kaso gehiagi egin arauei generalean, eta stand-upeko arauei ez da ere, bai. Haien batin batek ez du jakingo zer dan stand-up. Stand-up komedi da, beti ikusi dugun komedia hori, humoregileak mikro baten aurrean edo jarrita zutik egiten duten komedia hori, ez? Monologo edo bakarrizketa ere deitu izan dioguna. Soiltasun hortan. Hemen, hori da, bai. Eta beti intuizioz edo ibili izan naiz gehiago, baina bai daukala antza handiagoa stand-up komediarena edo bakarrizketa klasikoarena antzeslan batena baino. Zuek lehen galdetzen zenuten eta nik galdetuko ditiri. Posible da jakitea zure lehenengo esaldia zein izango den? Edo nola hasiko zaren zu bakarrizketa horretan? Bai, galdera batekin hasiko naiz gainera. Bai, posible da jakitea. Ea Arturo Erregea ezagutzen duen galdetuko jo jendeari. Ara, begira. Begira? Horrek, pista bat emango izu, eta hasiera izango da Arturo Erregeen marrazki bizidunen musika mitiko honekin, eta jendeari galdera hori batako diotea, Arturo Erregea ezagutzen duten, eta horrek ere beste pista bat ematen du, ez? Arturo Erregea azkenean aspaldiko kontua da, aspaldiko marrazki bizidunak dira hauek, eta nieren ator kontatzea Arturo Erregearen garaikoa naizela. Orduan lehen esaldia hori da, nola, zehazki nola hasten zara? Ezagutzen dezuen Arturo Erregea, ez da? Arturo Erregearen marrazki bizidunak, noski. Igual lehengo da baten bat Arturo Erregea pertsonalki ere ezagutzen zuena. Hori zaharra izango da. Hori da. Hau zuri irakurri dizugu.
23 aldiz kabroiagoa omen zara bakarrizketa honetan. Bai, 23 urte pasadia. Hori askoz kabroiagoa da. Askoz ere, askoz ere. Ogi puxketa bat zara, ja. Bueno, bai. Eszenatokian ezin beste, Atzoko gila bezalakoa naiz ni, bai. Baina egia da, horrekin esan nahi izan detela, 23 urte pasadiela nire lehenengo bakarrizketa egin nuenetik. Gaina, bakarrizketa hori izan zen Urretxuko Fox Tabernan, eta egin nuen Bin Ladenetaz mozorratuta. Wow! Bin Ladenetaz mozorratuta, eta gero imitatu nituen ETB-ko kirol esatariak. Eta hogeita urte berandugo, ezinezkoa da norbaitek Bin Ladenetaz mozorratuta humorea egitea, baina baita ere hogeita urte beranduago ETB-ko kirol esatariak berdinak dira. Hori irala da, arrazoia. Bueno, Bai, egia da ez, hogeita urte pasa dira eta urte bakoitzak jakinduria pixka bat ere ematen dizula pentsatu nahi nuke. Eta jakinduriak ere nik usteet kabroiago egiten gaituela. bai, oraintxe txila batxo bat jantzi ezkero ere hor txortxe, Bai, ez da. Badaka. Itxura pixka badukaz. Koloreare bai pixkat eta... Bueno, maiatzak bost Tolosako Leidorran zokian, aretoan, nola zaude? Estreinaldia izango da, lehenbiziko saioa. Bai, gogoz, ilusioz eta urdurire bai. Nik asko zokerrago pasatzen dut holtzara atera aurretik, kamerinoan edo backstagean edo bakarrizketa bat daukadanean, antzeslan bat daukadanean, beste kideekin baldin nago baino. Askoz ere okerrago pasatzen dut, eta badakite momentu hori etorriko dela, berriz ere hortxengo naizela bakarrik arriskuaren aurrean, baina kriston gogoa daukat berriz ere formatu hau berreskuratu, eta jendeari eskaintzeko. Nola prestatzen dituzu bakarrizketak? Txisteak aurrez probatzen dituzu norbaitekin? Bai, normalean komenigarriena izaten da, igual estreinaldi horren aurretik ere beste aurre estreinaldi batzuk edo egitea, kasu honetan ezingo dut egin, eta Leidorreko plaza paregabe hortan botako ditut lehenengo aldiz prestatutako txisteak, baina bai, lagunekin, familiakoekin, edozein momentutan bapatean, hola, gehiagi forzatu gabe, botatzen dituzu txiste batzuk edo, eta beraien erreakzioak pixka bat neurtzuz, zoaz esaten, honek balio dezake, honek ez, baina noski, lehen, hortxe, kamerinotan ere Andoni Egainak esan egiten bezala, ez da ez formatu bera, ez da jaso eta emateko egoera bera, orduan azkenean, jauzi bat egitea da, ez, Leidorren lehenengo aldiz txiste horiek botatzea. Eta iretzat zer da zailago, Jon? Zertaz hitz egitea jakitea edo idaztea gero? Irekidoi Lariona, izta zer kostatzen zai gehiago? Egia esan gero idaztea, azkenean batzutan gaiak eta burura etortzen zaizkizu, txisteak eta egoerak eta burura etortzen zaizkizu, askotan, igual, pasioan noala edo mendira noala edo bapatean gauza batzuk etortzen zaizkit burura edo trenean, ez dakit, eta ni neu ibiltzen naiz nere buruari WhatsAppak botatzen, badaukate perfil bat ni neu izena daukanan, nire argazkiakin, eta perfil hortan WhatsAppak botatzen, okurtzen zaizkiten txiste guztiekin, eta baina gero gertatzen zait baita ere idazterako ordun, iruditzen zaitela nolabait ere indarra galtzen dutela. Azte naiz literatura gehiegi sartzen bezala eta indarra galtzen dutela. Orduan gero, badago beste pixka bat podaketa prozesu bat, ez? Hori dena moztu eta berriz ere egokitzeko freskotasun hori irabaz dezan berriz ere. Bueno, Tutun Platz aipatu dugu, maiatzak 5 Leidorren izango da, Tolosan aukera paregabea ez galdu, baina gauzak gehiago ere badituzu. Antzoki irabazirekin zabiltza, beste bakarrizketa bat. Bai, hori da. Hau beste erabateko bakarrizketa da, honek bai daukala askoz gehiago antzeslanetik, ez? Badago eszenografia bat, pertsonaia bat egiten dut gainera, eta egia esan poza handiak eman dizkidan antzeslan bada. Oso gustora egiten dut, pixka bate Tutun Platzen ikusiko duguna baino filosofikoagoa da, eta badauka bai barrearentzako, irribarrearentzako, eta pixka bate drama pixkatentzako lekua ere. Eta oso gustora nabil horrekin. Eta gero bestalde batetik baita ere, bagabiltza Un Oskar para Oskar izeneko antzeslan batekin, ura gazteleraz egiten deu, ze gure kideak bat Alicantearra da, bestea Malagakoa, eta beste bat Gasteiztarra, ez? Gorkakin agalde dabil orain gurekin, hor argazkian Agustin Jimenez dago, baina arek bukatuzun, eta orain Gorka dabil. Eta horrekin ere bagabiltza.